Mari? Ze Mari? Ze Mari izango da ba? Euskal jainkosa ezagunena? Botere magikoak dituelako da jainkosa? Pentsa, bereko bazulotik ateratzen denean, ekaitzak eragiten ditu. Ekaitzak eragiten dituela? Bai, eta bere hilea horrazten ordu asko pasatzen ditu ispiluan aurrean. Eta zer ikusi du horraziak ekaitzekin? Ba, orrazten orduak pasata gero, nora doan galdetzen baldin badiozu, Nafarroako gari soroetara txingorra botatzera doala erantzungo dizu. Eta badakizu gaur ateratzeko asmorik duen? Ba, ez dit esan. Zergatik galdetzen diozu hori, asto? Ez dudalako ekaitzak gu mendian harrapatzerik nahi. Ez hainbesterako, asto. Ekaitza lertzen bada, Marirenko bazuloan sartu eta bakea. Edo zein ezin daiteke Marirenko bazuloan sartu, Nola ez ez? Zu bai, eta gu ez? No, baina Marik gonbidatu egin zaitu. Falta zena. Eta jakin daiteke zergatik? Pero behin emakume batek bereko bazuloan sartu zen, eta bere urrezko horrazia lapurtu ziolako. Baina guk ez diogu ezer lapurtuko. Etxean ez dugu horrazio faltari. Bueno, eta hobe Mariri ez ere lapurtzea, emakume horri soroak harriz beti zizkion. Hobe dugu hemendik fite aldegitea. Marik ez ezan pentsatu bere horrazia lapurtzera gatozenik? Bai, Goazen, zenik, goazen. nire lengusuek bezala ez dut harririk jaten. Goazen. Mari oraindik kobazulotik ez dela atera ematen du? Oi, itxasoa bezain urdin dago zerua. Edo potxokiak bezain urdin? Hobe zenukete zeruari begiratu ordez, amildegiari begira jartzea. Amildegiari? Bertigoa ematen dit. Bertigoa ba ikusiko duzu eren sugea agertzen zaizunean. Eren sugea? Ez aldakizue ba, Arararko amildegietan zazpiburuko eren suge erraldoi bat bizi izan zela. Bai, zazpiburuko eren sugea. Zuk ikusi duzu sekula? Ez, baina diotenez, zazpigarren burua hasten zitzaionean, sutan jartzen zen eta zarata izugarria eginez abiatzen zenega. Nora baina? Itxaso Origorrien herrialdera. Amouretan sartu eta itzaltzen zituen bere suak. Hola, eskerrak, gaur egun ez dela hemen bizi. Pentsa lehen, goze zenean inguruko herrialdeetara jeitsi eta jendea jaten zuen. Eta ez altzion inorka aurre egiten ala? Bai, asko, baina gutxi dira, eren sugaren zazpiburuak mozteko eta bere biktimak askatzeko gai izan direnak. Ziur nago, ni horietako bat izango nintzatekela. Biktima bat? Biktima bat ez, Sato. Aurre egiten zion, eroi horietako bat. Ja, amildegian eren sugea zegoela, entzun orduko hankak dardarka jarri zaizkizuta. Ba, ia, ezagutu zituzten egunean bezala. Hori bai, eren sugeak, asto irentzi izan balu, eluke gozerik pasako. Egun ederra izan da gaurkoa, Eskerrak Mari ez den bere kobazulotik atera. Eta eskerrak ez garen Mariren kobazuloan sartu, auskalo nola izango genuen etxea bertzela. Etxerako ordua duzu edala. Bai, zeba. Araiz baiarako sorginen berri eman nahi nizuelako. Sorginak? Bai, akelarrera egan joan aurretik elkartzen ziren lekua erakutsi nahi nizuen. Urruti aldago? Beno, eren sugea atzetik izango bagenu, aire baten ailegatuko gineateke. Bai, beldurrak airean. Eta toki klikin ezkara hiruak kabitzen. Urrengo baterako utziko duga. Aralarko Marirenko bazuloa bezalakoa da gure toki kliki. Ezin da edo nor sartu. Egunen batean zuen buruzko kondaira kontatuko ditut. Ba, ezaztu eren sugea garaitu nuenekoa kontatzea, Gero arte lagunak. Mila esker, basa jaun. Ongi bizi eta goraintziak Mariri. Hor.
Hortxe jatorra,